Taldeko 7:28 bainat senarrek bigarren puntua eskuratu du Amianoren aurka Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatutako lauterdiko B serieko final laurdenetako ligaxkako B multzoko bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagokan eta honen bestez matematikoki finalerdietan izango da ataungo aurrelaria eta horren ondorioz Josu Eskirozek agur esan dio aurtengo lauterdiko txapelketari. Bestalde, bigarren postu horren leian datorren astean jokatuko dute Egigurenek eta Amianok. Kontuak horrela, egia esan senarrek erakustaldia eman du. Joan den astean biek ala biek irabazi egin zuten, batetik senarrek Egiguren irabazi zion, bestetik Amianok Eskirozi, lekun berrin senarrek Egiguren Azkoitian, eta egia esan lehen da biziko tantotik erabaki hortasun ikeragarriarekin ikusi dugu ataungo aurrelaria. Sakean asko asmatu du, Amian hori kosta egin zaio, errestoan kentzea, eta ondorioz zuen abagunerik txikiena ere baliatu egin du bainat senarrek eta partida hasieratik jaun eta jabe izan da. Amianok berriz asko sufritu du, esan daiteke behar bada profesionaletan daramatzan norgehiagoketan gehien sufritu duena hause izan dela gaurkoa, eta halako egunak ere izaten dira, eta horrela joaten da bate hobetzen eta bere mailak horrela egiten du gora inolako zalantzari gabe. Joan den astean senarri partida azkenerako apur bat korapilatu zitzaion, Egigurenek 20 egin baitzizkion azkenerako alde handiarekin irabazten joan ostean, gaurkoan baina ez, gaurkoan 12 aurreratu da, eta hortikan aurrera berdin jokatzen jarraitu du. Azkenean, senar beti buruzburuko pilotari moduan edo lotzen dugu, baina eskuinez ere azpitik zulo asko irekitzen ditu, aurkariak ikeragarri behartzen ditu, eta horren ondorioz gero bigarren pilota hori etortzen zaio. Egia da, azken urte honetan eta gaur bereziki asko erabili duen arma izan da ezker gantxoarena, asko hobetu du azken urte honetan zehar ezker gantxoarekin, pilotari teknikoa dela ere esan daiteke, bainat senar une honetan, eta egia esan tanto bikainak egin ditu, baina batez ere gakoa jokatu duen erabaki hortasunean egon da. Hasieratik ez du zalantza izpirik ere egin pilotaka da batean, beti aurrera egin du, Amiano alde batera eta bestera mugitu, eta hori zen egin beharra zeukana, eta hori zehaztasun handiarekin egin du. Ondorioz bigarren etenaldira 18-3 iritsi dira, gero tanto batzuk egin ditu Amianok, baina ez du une bakar batean ere ataka estuan ipini senar, eta ondorioz azkenerako 22-6 emaitza garbia lortu du, eta honen bestez bideoaren hasieran esan dugun bezala, finalerdietan izango da senar, Eskiroz txapelketatik kanpo geratu da, eta datorren astean ikusiko duea, Egiguren eta Amiano eta Egiguren nor izango den lauterdiko B serie mailako finalerdi horietan. Beraz gogoratu, senarreko 22, Amianok 6, Tolosan.